Gaurko programan Ipar Euskal Herriko bertsolaritzaz arituko gara. Bai, hasi gara. Zehaztu gehiago, Lapurdi Baxinafarra ala Zuberoakari buruz. Lapurtar bat, Azkaingo bertsolari bat ezagutuko dugu, baina horretarako 100 urte egin behar dugu atzera. 100 urte, mende bat alegia. Edo agian pixka bat gehiago. Aurten 100 urte betetzen baitira gure protagonista zendu zenetik. Orduan, gutxi gora bera, 1869ko Lore Jokoei buruz arituko zara. Halaxe da. Maria Luisa Erdozio ezagutuko dugu, Ipar Euskal Herriko lehen emakume bertsolaria. Maria Luisa Erdozio nortzen jakiteko Maite Deliart historialaria elkarrizketatuko dugu. Gaurko programa, Aramaioko eta Pasai Donibaneko jaialdietako bertsoaldiekin osatuko dugu. Ongi etorri Maria Luisa Erdozioren hitzetik hortzerara. Badia oksidatu honen sabelera, pozik etorri gera gaur bos batelera. Iluna iristear da jaizkibelera, kanpo aldean dena aizezko eleda. Arrimatu zaitezte gure epelera. Maria Luisa Erdozio, Ipar Euskal Herrian ezagutzen den lehen emazte bertsolaria izan zen. Iazko irailean, Azkaingo herrikoetxeak bere izena jarri zion herriko gune bati. Bertan elkartu gara Maite Deliart historialari azkaindarrarekin, Maria Luisa Erdozio nor izan zen jakin asmoz. Maite, non gaude? Hemen gira Maria Luisa Erdozio Etxeberri deitu plaza, parke tiki batean. 2024ko irailan estrenatu zena. Eta zer esan nahi du parke honek? Erakusleio bat da. Euskal kulturaren erakusleio bat. Eta Azkaingo euskal nortasunaren ikur bat. Ikusi behar da gizartea azkarki aldatu dela. Eta Azkainen euskaldunak gutiengoan dira. Eta hemen, badugu erakusleio bat, kanpotik jendeak deus guti dakite eskual kulturaz. Eta hemen badute enpasadore bat. Eta orduan, izenari lotuta ikusiko dugu ere, deskubritzen aldutela nortzen. Ikusi dezagun panela eta ezagutu dezagun gaurkoan Maria Luisa Erdozio. Musikazale amorratuek izen zarie zuek beti. Astebururo, gaztetxe, taberna, antzoki danak pasau izen dozuez. Oine azken aldixen, ibilizarie makrofestibalak daztatzen. Arraro sentitu zarie bertan. Garai batean ibiltzen ginen biok tabladuz tabladu, baina horiek desagertuta gaur ezerrezten ez tabu. Neronek ere galdetzen dizut nora iritsi garagu. Holtzan dagonak ez du inporta, turismoak inporta du. Turismoaren kontra genbiltzain, zenbat mezu, zenbat irain, eztabaidetan murgiltzen ginen gero zenbat kalte ordain. Argudioak aletu guran ezken biltzan ezeren zain. Horri buruzko eztabaidetan playback egiten dut ora. Playback egiten dugu denak ta kanta entzuten daozen.
Ez daukat garbi festauetarak biok zertarak gatozen. Herri honetan gertatzen ari dena zer den ez zait otzen. Kantu zaharrak ez du balio ta berririk ez da sortzen. Berriak sortzen dira ordea espazio ontatik kanpo. Geure burua hemen sartuta naiz ikusten dugun txarto. Ta naiz lotxatu sustrai guzti hau lotxagarria delako. Burua ondo mugitzen dugu laugarren zerbezarako. Festibala ere ez da festibal ezpaldin badauka luntxik, baina herria geratzen dago ezurretan ta biluzik. Martxa honetan ez du izango ez indarrik ez gorputzik. Navarrarena beteta dago ta herriko plaza utzi. Galdu ditugu gure txokotxotak galdu gure lekuak. Eta lekutan gelditu dira gaztetako aziertuak. Baina hemendik kanpo badira aldarrita momentuak. Seme alabek eingo dituzte iraultzak ta kontzertuak. Ipar Euskal Herrian ostatu hartzen duten turistek tasa turistiko bat ordaindu behar dute hango lo lekuetan pasatzen duten gau bakoitzeko. Eta hegoaldean ere baldintza hori betetzeko pausoak ematen ari dira. Zuane, Lekeition, bizizara gaur egun, eta burutik askotan pasa izan zaizu amorrazioz bada ere zuen etxea alokatzeko gogoa udan eta handik alde egitekoa. Lekeitio bi mundu ezberdin baitira neguan eta udan. Gaur, Alemaniakoa den alaia emakume honek kalean geratu zaitu, inondik oinora ezagutzen ez duzun arren, eta hala galde egin dizu. Barkatu, hemen bizizara, bai. Ni era bat maiteminduta nago Lekeitiorekin, eta udan hilabete bat alokatuko nizuke pixua. 6.000 euro ordaintzeko prest nago. Zuzenean, eskura. Nere parean topatu zaitut horrela itxumustuan. Herri polita zoragarria, zure lehenengo juzkuan. 6.000 euro bota didazu, horrela justuan. Maite minduta jarraitzekotan, ez etorri abuztuan. Ze abuztuan kale hauetan, ez dira sartzen bi euli. Nola galdetu bizikidetzat, pare bat jende auli. Zesango dizut nik merkatua ez banezake irauli. Baina 6.000 eurorengatik morena nahi dut itzuli.
Eta argatik behatu behar zure ispiluko islari. Poltsiko betez sentitzen zera munduaren mandatari. Alokairuko etxe txiki bat, daukat neretzako kabi. Oraindik pixkat eutsi nahi diot, nere koherentziari. Koherentzia diozu baina, antzeko gara nitazu. Munduak bere patriketatik bere izitako bikasu. Zuk segizazu serio jartzen, zure argudioz jotasu. Printzipioak kontatu ondoren, baietz esango didazu. Printzipioak argi dauzkat nik nigan badute kabida. Erakusleio hauei jartzen naiz udaberrian begira. Mila papertxo, mila iragarki, denak eskura balira. Eta gazteak kanporadoaz, nunbait biziko badira. Ez dakit nola eman nahikoa, olio edo azukre. Lekeition denak glamurta kresal, ezer ere ez da kutre. Ta euskaldunek etxe bizitza, bilatu nahi urtez urte. Langile merke batzuk behar dira, etorri nahiko balute. Maite, nor izan zen Maria Luisa Erdozio? Bertsulari bat, emazte bertsulari bat, diotenaz Ipar Euskal Herriko bat-bateko bertsulari zaharrena. Eta zer dakigu berari buruz? Lehenik haren berri ukandugu Beñat Zule, bertso eragileak egin zuen liburu untan, hor agertu zen, neurtizlari bertsulari iparaldez, 2011an ateratu liburu hortan. Hor zinez dugu Ipar Euskal Herriko bertsularien datu base bat. Hortik izena eta Maria Luisa Erdozio izena ikusten dugu. Eta aldiz iturrietarat jotzen badugu, hor dugu Julien Vincent hizkuntzalaria. Harek aldizkari batean, 1830an, Parisen, artikulu batean aipatu zuen. Baina aipatu zuen Maria Luisa Osorio edo Osorio, ez zakien nola idatzi. Eta zuretzat zer izan zen bere berri jakitea eta azkainen halako emakume esanguratsu bat egon zela jakitea? Bikaina izan zen hori, deskubritzia, emazte horren bizia, eta zenolako ausardia eta bertutearekin joan zen plazarat. Eta plaza, erraten da, plaza gizon, plaza gizonena zen. Emaztean lekua, etxeko Andre, bai, etxeko Andre. Etxean, handere, baina plazan ez. Beraz, hala, hor ausartu zen plazat joatea eta publikoan kantatzea. Eta Maria Luisa Erdozio aipatu dugu, baina garai hartan ze bertsolari gehiago zeuden hemen inguruan? Bazen bat jo, Lui Lastiri
deitzen zen, dozenat urte gazteago Mailuisa baino, baina elgar ezautzen ziren antxeur, auzo urbila zien, auzo urbila, Gananeakoa. Gero Saran baditugu 3 bertsulari ezaunak, Martin Etxeto, Agustin Etxeberri, Antion Soperena, gero biztanda aipatzekotan Urruñan sortu Marten Gilbo, eta gero Donian Eloizunen zendua, Gana Hauzapez izana, Antona Badiaren lagun izana, baina gero eskualbestak sortu dituenak. Eta gero Dibajart, Lapurdi Gatsuko Pierres Dibajart, urare, garai hartan ezaguna zen. Eta harekin irabazi zuen 1869an lehen saria. Maria Luisa Erdozio duela 100 urte hiltzen bertsolari bat da. Azkaingo herriko etxeak bere izena jarri dio gune publiko bati, bere bertso bidearen eta ekarpenaren aitortzan. Azkainen sortu eta Donibane Loitzunen bizi izan zen luzaz, Maria Luisa Erdozio. 13 umeren ama izan zen bertsolari honek, 2 aldiz irabazi zituen lore jokoak, 1869an eta 1875an, bigarren sari bat ere lortu zuen. Hanezuk, txakur gorriak sormen kolektiboarekin, beste lankidetza batekin, oraimenean idatzi zenuen bertsoaritzaren genealogia feminista. Zuk Oiana, Plazida Otaño, Oiartzunaren plaza liburua idatzi zenuen elkarlanean. Zuentzat zer dira aitortza hauek? Zergatik dago lan eta izen hauek egiteko eta plazaratzeko premia? Gu bi gehiago gara mende hauen sokan, bertso hartu dugunak guretzat ahotan, lehen kantatu zuten etxe eta auzotan, baina sinistera heldu gara gu askotan, duela gutxiari garela bertxotan. Genealogia bat degu arpilatu, naiz eta egoera orain makillatu, naiz ta haien garaian plazetan brillatu, aurkitu egin ditugu, aurkituz pilatu, ta zergatik ez ziren gaur arte bilatu. Inorrez baitzen jarri beraiei begira, guk isiltasunari egin nahian tira, liburu marduletan datutan deskriba, foru lege bat dago 5 mende neurrira, daukagun lehen froga debeku hori da. Debekua jarri zen ta ez emekiro, nor naik egin dezake begiradaz tiro, aldatzen doa dena, baina ze astiro, holtzara igo gera, esan dute igo, tautxetik hasten gera, behin eta berriro. Baina gure barruan
ahots bat oi hartzun, entzun gabeko horri nahi diot erantzun, zuk ere zen berbera nola daramazun, utxunez oroitzeak badu nahiko zentzun, kantatu zela baina etzaiela entzun. Maialenek aipatu zuen behin gobara, badakigu zeudela, naizta ez holtzara, agian desberdin da, hau azken bolada, gu gehiago aldatzen saiatuko gara, haiekiko aztura politikoa da. Zuek DBH biko ikasle nerabe bizaria. Beste egun bat klasien, eta beste egun bat klaseko mutilek bierrestanen bat, egin da biena. Zuek elkarrekin norman jarri zaria, olako gauzek zenbat gogaitzen zaituen komentetan. Egunero bezala, egunero berdin, zenbat broma ez broma nahiko desatsegin. Ezin erantzun soilik irteten zait, enfin, berez non dauden nahi dut gogoeta egin, DBH bin dauden edo HH bin. Gure heldutasunak zenbat desajuste, heldutu egin gara, ez alduzu uste, hauek aldauzkate ba, gure 12 urte, mutilak puaj benetan zer egiten dute, gero nobioengatik galdetzen digute. Nik lehen sinesten nuen printze urdinean, muxuen mermeladan eta gurinean, ta orain bainatzen naiz, soilik iguinean, baino ezkabiltza kexan, ozen mitinean, haiek gela erdian, ta gu iskinean. Ezin gara joan, erpinez arago, txiki sentitzen naiz ni, txikia zeharo. Sentitzen dira jabe, gu baino guaiago, guk okupatzen dugu, nahiko argi dago, hileak beraiengan baino gutxiago. Guaitasuna joaten da, egoan arrasten, eta gela honetan zaila da arnasten.
askotan sentitzen naiz, azkenetan azken, eurek ustez progreak beti irabazten, arbelaren erdian pito bat marrazten. Naiz ez jakin zehazten gelaren beharrak, ondo fintzen dituzte pito baten marrak, gero denek barreak eta guk marmarrak, tala ere hausnarketak, berriak ta zarrak, bakar kartutakoan ez dira hain txarrak. Maite, esaten da, garaian oizkanpoko emakumea izan zela, Maria Luisa Erdozio, zergatik? Alde batetik nik egan ezake, bai, oizkanpokoa, baina alere zen emazte junta bat, etxean, amairu aurren ama, baina bai alere ausardia izan zuen, parte hartzeko lore jokoetan, 1869. Hori dio Venzonek ere, hori erraten du. Aski agarua dela publikoki emazte bat, hola, ikustia kantatzen. Baina ernia dela, bizia, izpitu zorrotza duena, eta hola, pentsatzen dut baduela nortasun bat, eta plazan agertzeko behar den nortasuna ere. Plazan azaldu bakarrik ez, lore jokoetan irabazi ere egin zuen. Bibajartekin batean, biek. Hala, hori irabazi zuen eta hori Venzonen idatzietan, jakiten dugu. Eta gero irabazi zuen 1875 etxetorekin batean ere, hor, lehen txaria. Hor, egana da, iturriek diote ere, L'Avenir aldizkarian, jakiten dugu, publikoan zen de Chambrin andereak, entzun eta Emailu Isaren bertsuak, pulitak atseman zituela, eta sari berezi bat eskaini ziola. Eta gero, 1884an, beti saran, hirugarren agertu zen. Gero ez dakigu, ez baitugu berridik, segur aurkeztu duela bere burua. Erran behar da, Erdozio izenarekin, baina gero Etxeberri bere senajaren deiturarekin agertu zela. Eta iritsi da Maria Luisaren bertsorik gaur egunera? Ez. 1879an Venzonek olako zera ikusita joan zen, bien ganat, Ibarart eta Mailu Isaren ganat, bere bertsuan apuntatzeko eta antzia zituzten. Behaz hor gira zinez ahozkoan. Eta hori pentsatzen dut familian ukanikako transmisioa dugula hor, ikusita Aitatxi eta Amatxi nortzituen. Nortzituen ba, Aitatxi eta Amatxi? Bere sortze deklarapena Aitatxik egin zuen, Domingo Erdozio Agerdi. Ura, Hernanitik heldu zen. Eta Amatxi Irungoa. Ezkondu zien Biriatun, 1828an, eta ondoko urtean, Mari Luisaren ama sortu zen, Josefa. Eta gero familia etorri zen azkainerat, eta hor, 4 seme okan zituzten, eta hemen kokatu ziren. Orduan, segur, familian. Ni pentsatzen dut. Ikusita ez dizu ezagirrek atera duen liburua bertsuaren aria Hernanin, eta Hernanin duzu, bada hor, lur emankor bat bertsularitzaren zat, eta segur aitzirela kantuz. Pentsatzen dut eta hortik bazitakela, nik diot. Baritakela transmisioaren, familiaren transmisioaren eragina hor. Eta
zuk irudikatzen duzu, ea garai hartan Maria Luisa plazara aterazenean herritarrek ze esaten zuten, azkainen ze esaten zen, saran ze esaten zen, ze etzen ohikoa emakumea plazara ateratzea. Etzen ohikoa, baina publikoak txalotu zuen, bertsuak, segisetako bertsuak ziren. Eta behazazuzuk bera gaztiala eta dibarakt ondoan da, dibarakt ezauna da, behaz, bat zuen eta errefera. Eta gustatu zitzaioten jendek. Orduan, ez dakit hemen azkainak zertzion, baina niri duitzen zait Maria Luisari bosta sola, Alaia zuen seme jaioberria bataiatzea erabaki duzue. Zergatik eta Oiana Izeba monja datorrelako 20 urte eta gero Etiopiatik. Geratzen zaizuen izeba bakarra da, eta agian oparitxoren bat ekarriko dizula, eta zuen ama zenari ere ilusia egingo liokela. Bataiatzea erabaki duzue, arrazoiak arrazoi, Oiartzungo elizan. Maialen, Alaia zure anaiaren bikotekidea da, alegia, zure koñata. Eliza ezin duzu ikusi ere egin, baina Alaia ere. Oiana, zu Etiopiatik datorren izeba monja, emozionatuta mutikotxoa besotan hartu nahian, eta ane zuzaitugu apaiza. Ze pozgarria gaurko eguna, zerua puruan zuri, ta txiki horrek Alaia maite Jesus haurtxoa dirudi. Bai dena da purua polita, pulpituari begira. Elkartasuna gauza ederra da, bizumak onartzen dira. Bataiatu gaur egunean, niko bedutez larritu. Bere amagandik etorri eta honek ezin nau harritu. Ume txiki bat eta elizan bataiatzera usartu. Ni pozik nago aspaldi etzen horren beste gazte sartu. Elkartasuna ze hitz polita guztioi gustatzen zaigu. Etiopian bizumdu hitzak borondatea esan nahi du. Hain zara lista, horren jatorra beti zuloan partxea. Benetan pentsatzen genuela zure izena jartzea. Hemen jende konservadorea errebelatzen da taino. Izeba monja makarragoa da nere koñata baino. Urbe deinkatu epel hartuko det nere kargu. Baina umea bataiatzeko amak bataiatu behar du. Baina alare erlijioan badaukat usadioa. Tori Alaia zuentzako da nere errosarioa. Ez dakit hemen negarrez hasi, sakonki egin asperen. Errosarioana ez dakit metafora bat ote den. Ura burutik bera botata kopeterdian igurtzi. Umeoi favorez etzazute apaizan eskutan utzi. Gaurko zalantzan jarrita gaude bai Jainkoa eta biok. Urduri jarri naiz kolpetik ta Maialeni bota dio.
Maite, Maria Luisa bideurratzailea izan zen, eta ondoren emakume gehiagok ere parte hartzen jarraitu zuten Sara Kolore jokoetan. Bai, zeren 1873an, 5 bertsularietaik 3 emazteak ziren. Hala. Maria Luisaren garaian salbuespen bat zen. Bera ezagutzen dugu ere Mariana Etxegarai edo Mariana Argain, Ipar Euskal Herrian, baina guain normala bilakatu da, baina alere goaitatu behar izan dugu, hor dira 19. mende ondarean, aipatzen dugun garai hori, goaitatu behar izan dugu, alere. Aurten 100 urte betetzen dira, Maria Luisa hiltzela, eta lehen egon garen parkean, joan den irailean, egin zenuten olako ekitaldi bat, nolako izan zen egun hori? Egun polita izan zen. Izan zen lehenik gure proiektu hortan erakusketa, hemen iragantzena 2021an, eta hor parkea estrenatu zelaik, ekimen hori deitzen zen emazteak plazarat. Eta Mari Luisarekin batean, beste 2 azkaindar ere plazaratuak izan ziren. Bestelakoan Maite, zuk bertsolaritzarekin zer harreman duzu? Lehenik harremana profesionala izan da. Eskual kultur erakundean, ustaritzen aritu naiz lanean, 14 urtez, guain ejetiruen naiz. Elkarteak laguntzen eta horko langileak badira, eta Daniel Landart ejetiroat joan zelarik, berak zuen bertsularien lagunak elkartea segitzen, eta Daniel joan zelarik ejetiroat, nik hartu nuen pixka bat bertsularien lagunak elkartearen laguntzeko segida hori. Hitzetik hortzerako gonbidatu guztiei, euren bertsoaldi kutxuna zein den galde egiten diegu, zurea zein da? Bertso bat, azkaindar gazte batek emana, hemen erakusketa hori estreinatu zen egunean eman zuena, 2021an. Meli Etxeberri Larzabal deitzen da. Hainbeste urtez eta mendez plaza egonda iluna, batzu ateratu dira argituz gure eguna. Adio Maria Luisa aspaldikoa laguna, zuri esker dago gaurko bertsuaren ondasuna. Ta segitu nahi nuke hasitakoa duzuna, bai Maria zori gaitzez, bidea ez da txukuna. Gure tikia aztia mundua zoin den astuna, alta emakumea da geroaren erantzuna. Herriko ekimen danetan parte hartzen dozuen gazte bizaria. Karnabalak, eguzki herripa, lorabarria soka jubilauen egunetanak harrapeta dozuez. Oso jende motibaue sarie eta beti zen saria ondo ikusisek. Hemen papelen jartu ezten moduen, lespute esamez. Haie gauda santagera eta zuen gogo eta grindanakin horrabe batu sarie. Gauzia da zuen doainen artien bat ez dala afinazinua. Makile jotie bai baina. Da hasi sarie kantuen, da konturatu sarie korokuek begire deko zuezela. Gu gazte motibatu bi, norka gindu digu guri. Zuzendariak makilarekin jo nahi digula dirudi, jo nahi digula dirudi. Etxeko Andre Mondrongo ikeston asko emongo. Esan orduko esan didate ez duzu kantatzen ondo, ez duzu kantatzen ondo. Ta iritsita gero gora, gizon bat txaloz denbora. Etxe ontako nagusi jauna erdigorra izango da, erdigorra izango da. Ez dugu egingo alde, geure anterko baikaude.
etxe ontako txakurrak eta gor guztiak geure alde, gor guztiak geure alde. Santa Gedan dena grabe, ta herria parez pare. Etxera joan behar aldugu ahotsik urratu gabe, ahotsik urratu gabe. Naiz sakon hartu arnasa gure ahotsa eskasa. Ni solfeoan nintzen ane, solen ikurretik pasa, solen ikurretik pasa. Ze eskasak kantari bi, min lautik ja amabiri. Santa Ageda bigarren aldiz bihurtu dugu martiri, bihurtu dugu martiri. Martiri denak triste hor, eguna hain joan da gogor. Ta gaztetxean urrengo astean, bertsio gauren bat dator, bertsio gauren bat dator. Gabiltza belarri kontra, pausoa albora bota. Bertso eskolara joan gaitezen, horrasko ez du inporta, horrasko ez du inporta. Eta bertan aritugu belarritxar buruz buru. Beste askok ere egin badute, karrera egingo dugu, karrera egingo dugu. Zuek bertso afari bat duzue, Donibanen. Eta askotan gertatzen den bezala antolatzaileren bat, eta herriko beste bi sinpatiko, eseri zaizkizue ondoan, bertxotan hasteko eta afaria bukatzeko desiatzen zaudete. Ez baitaukazue psikologo lanak egiteko bat ere gogorik. Gaiak jartzen arituko denak ere perezatxoa ematen dizue, baina tira, elkarrekin oso ondo konpontzen zarete eta badakizue saio eder bat egingo duzuela gaur ere. Hasi da saioa, egin duzue deskantxura bitarteko lehenengo jarduna, eta urari trago bat ematen ari zaretela parekoak hala esan dizue. Zuk, alaia, gauza honeako parre gehitxo egiten dezu. Eta zuk Maialen gauza honeako gutxitxo. Patxarana listuan dut erdi itoa, ez dakit hori izan den edo gonbitoa. Tipo honentzat ez da inor neurrikoa, honi deitu diozulen simpatikoa. Hainbeste listo pasauta, hainbeste ilustren, eskutan ez dakit nola lagatzen gaituzten. Biok geure keinua degu erakusten, jakine egin behar da irriparra ikusten. Nie naiz usoa eta zuetzara otxoa, eta pareko hori ez da hain osoa. Irriparra omen dut soberan goxoa, harrapatu dit neretik nerviosoa. Tik nervioso hortaz etzazu kontatu, ta bere gainetik ta parean kokatu. Pa egiten dezula pentsatu zedatu,
Berata zaizeranik ez da konturatu. Mesede ez baitio eingo jakiteak, hauek ustetan dira goiko eliteak, naiz botatzen dituzten ideia simpleak, onaino eiltzen dira bere Felipeak. Ni ere nahiko txartzatez alnau hartua, nere kopeta beltza hori zendatua. Pertsona jatorrarena da nere tratua, simpatia dago oso gainbaloratua. Ez dakit heltzen garen nahi duen mailara, baina seinale ona dugu behar bada, ataskatu dakion dakarren algara, poto bana eginez hasiko algara. Potoa egitea asera onena, jendeari nasteko poza eta pena. Ta piztu dakiela bai irudimena, gu ere ezpaigera ematen duena. Emakumeak plazarat ekimena aipatu duzu, Maite, zer da ekimen hori? Hau guztien abia puntua duzu Lebazkel deitu elkarte batetik, heldu den proiektua. Elkarte honek emazten eskubideen defentsan diarduk. Eta bere proiektua zen herri edo hiri bakots. Emazte bat baloratzea eta herrikotxeak haren izena ematea edo plaza edo karrika bat. Mailuisa Erdozioren izena hor ginuen, guti jakin gabe, orduan herritar batzuk, herrikotxeko eskual kultura eta eskuala batzordearekin bildu, eta familiakoak ere, hasi gira lanean. Hautetxi bat konturatu da bere familiakoa zuela Mailuisa, kontaktatu du beste familiako bat, arek egun batez potreta ekarri du, hori momentu polita izan da, Ze hor, izen bati aurpegi bat ematen diozu. Eta hor hasi gira ikertzen, biografia aletik, genealogia mailan, nor ziren, gero 13 haurren ama zela, eta hori proiektu ederra izan da. Pentsatzen dut, Maria Luisaren familiarentzat ere polita izango zela haude guztia. Biziki, hasteko ez baitzakiten txobera. Bat etorri zen erakusketa ikusteat, Erdozio izena, Etxeberri izena ikusita, eta batek errantzuen, egia ba, amatxik errantzuen bere amatxi bertsularia zela. Jendea aho, eta hori bikaina da ere. Eta zergatik da garrantzitsua horrelako ekimenak herritarrekin eta herriko etxearekin egitea? Herri batea, historia, memoria, horiek denak interesanta dira, oraina elikatzeko eta berasteko. Biziki importanta da. Eta gero, elkarlan hori, ez bakarrik hautetsiak, baina herritarrekin, eskuz esku eramatea. Eta bada, oino, zer egin. Maite, eskerrik asko, gaur Maria Luisaren berri emateagatik eta emazteak plazarat zer den azaltzeagatik, eta izango dugu elkarren berri, eskerrik asko. Mila esker zuri. Hau be jakingo zue uste dut. Oindala gutxi udalaitz, zuki huelez, sustrai. Oindala gutxi udalaitz menditik
bertako kurtzie gendu ebien anonimo batek edo anonimo talde batek. Anonimo kikabaz, kendu ebien bertako kurtzie. Da zarata desente euki hauen, bastante revuelo sare sozialetan, prentsan, tabernetan, berbaiten zan kontuena. Da, bueno, alako baten aramaixora be heldu zan zurrun bilue. Sustrai, teia mendire igozara, bertan dago aramaixoko mendixetan topauseiken kurtza ondixena. Da, arrasateko modi imitauguran han igozara zerriaz eta ekin zara klandestinoki kurtze hori botaguran. Da, han nun agertu dan zure sekretuen kalterako, hane bere mendibueltako iztiarra inguran. Mendian zenbat indar, zenbat desengaino, teila mendi txikian naizta ez den naino, goizero igotzen naiz onaino goraino, fede gehiago daukat nik kristauek baino, fede gehiago daukat nik kristauek baino. Baldin bazara urko, ta bazara kristau, grabatuko alnauzu, nik aukendu arau, apunta perfiletik, egingo dut rirrau, fama lortzeko soilik egiten baitut hau, fama lortzeko soilik egiten baitut hau. Oraingo gazte hauek, zelelo zero, fama bila dabiltza ia egunero, lagunduko zintuzket rotaflexa bero, gero udalaitzera eramanez gero, gero udalaitzera eramanez gero. Naiko landut honekin taitxaron itxaron, albaldin bada formak behar dira iagon, nik soilik aktuatu oidut aramaion, horregatik ez dakit udalaitz nun dagon, horregatik ez dakit udalaitz nun dagon. Gaurko programa bukatzeko Maider Arregiren bertso sorta entzungo dugu. Oñatiarra nera bezaroari buruz arituko da, Manes Pagola musikariak lagundurik. Gozatu! Amaikarekin utzi genuen eliza, amabirekin hasi jotzen trikitisa, berezia zen gure begien irisa, batzuetan marroia, besteetan grisa, egonkortasunik nahi ez bagenu gisa. Makillajez estali genuen kutisa, eredutzat hartuta Espainiako misa, 14 urterekin handitzeko prisa, gura barik zabaltzen zitzaigun pelbisa, emakume bihurtu nahi bagenu gisa.
berrian palak, udan fronten isa, udazkenean kartak, neguan partxisa, Nokia txiki baten esneikta tetrisa, musean edandako lehenengo beiliza, jolasari eutxi nahi bagenio gisa. Metropolitik urrun geneukan poliza, ez genekien zer zen kotxeko poliza, busean joatearen tortikulitiza, izaten zen bidaia guztien premisa, joatea sufritzea baldin baliz gisa. Transfeminismoaren lehenengo peskiza, Maialen Arzaiusta, Miren Amuriza, pintadekin zikindu genuen frontiza, presoen omenezko lehenengo brindisa, mundua aldatzera bagindoaz gisa. Brometan egindako zure striptiza, lehenengo pelikula, isa, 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 isilpean gustatzen zitzaigun aktriza, batera egitea, kotxekera pixa, sexuaren beldurrak ez pageunde gisa. Kopetan nere erruz duzun zikatriza, elkarri pasatako gastroenteritiza, nere biriketara zuen kanabisa, igandeko txetosak ta erregaliza, bizitza partekatzen bageneki gisa. Plazako aritzaren udako geriza, bainatu eta gero errekaren brisa, superkopeko zenbat sasi pitoniza, egiten geroaren urrezko krokisa, etorkizuna